Ahozko jarduera bat landuko dugunez, jarduera hori plataformaren bidez irakasleari nola bidali ikusiko dugu tutorial honetan. Hasteko, aukeratu aipatu jarduera. Java behar du, hori ondo egiteko, ejekutatzeko esan, bitan eskatzen di gainera. Izenburu edo jarri, adibidez tabakoaren aurkako legea, mezuren bat nahi izan ez gero ere bai, kaixo Iñaki, ona nire gaia. Eta nahiko intuitiboa da, nahikoa da botoi gorriari eman eta hizketan hastea. Kaixo, gaurkoan tabakoaren aurkako legeari buruz hitz egingo dut. Erretzaile ohia naiz eta askotan erretzaile ohiak izan ohi gara, horrelako gaietan iritzi gogorna izan ohi dugunok. Izan ohi dugunak. Gaiak bi edo 3 minutuko izan behar du, eta gaia bukatzen duzunean, nahikoa da stop honi ematea, nahi izan ez gero honekin zuen konputagailuan gordeko duzue, eta azken pausu bat falta zaigu. Alegia, irakasleari bidaltzea horretarako, mezua bidali. Pixka batean ditxoen. Eta hori azken aurreko pauso izango zen, orain da azkenekoa. Ejekutar eman eta konturatu bazarete, hemen daukat egindako grabazioa, probatu egingo dugu badabilen. Badabil, eta Iñakiri ere iritsiko zitzaion. Animo eta ea ahozko iruzkin dotore eta